Bada 2 hilabete eskas edo, Bildu udaletxera sartu zen eskustikan, mehatxuak edo eskutiz mehatxuak jaso ditugula. Mehatxu hauek edo eskutitza hauek danak nire izenian datoz, ez da alkatearen izenian datoz. Baina benetan Bilduren proiektuaren aurkako mehatxuak 2 hilabete hauetan paskimiak ere azaldu dira, bitan udaletxeko arkupetan, normaltasunez horientzat egunerokotasunean kezka ez sortzea, eta azken batean udaletxeko lanean murgiltzea eta ahaztu pixka bat egoera hau bezala. Herri honetan biktima asko dago, kolore guztietako biktima daudela, eta guk hemendik aurrera ere bai elkartasuna adierazten dugu. Baita mehatxatuta bizi izan du diren pertsonak, eta ez dugu hartuko mehatxuak inorri berdin zaigu ze kolore eta ze aukera politikoa. Eta beste proiektu batzuekin aurkeztu direnen elkartasuna jaso duzu? Beste alderdikoena? Pribatuan bai. Baina, eskertzekoa izango zen, publikoan ere jaso izana, ez da, batez ere guri behin da berriz, Bilduri behin da berriz exigitzen zaigun gauza bada, eta gu behin da berriz publikoan esan dugun gauza bada, hau da ez dugula onartuko inungo jazarpenik, inungo mehatxurik inorrentzat, eta hoi bai publikoan zein pribatuan komunikatuko zaie, eta, beste alderdiek ere horren kontra saldu dira, mehatxoen kontra saldu dira, ez dela ados, ez da, baina, baita publikoan eskertuko zan, egin bazuten ere.